zer ikasten dezun, seme alabekin eguneroko bizitzan. Ikasten dezu alde batetik nola izango diren haiek, nola izaten diren, nola azten ari diren eta aldatzen ari diren, eta bar. Ikasten dezu pixkatere nola zaren zu. Ba, bueno, zure seme alabekin azkenean zure ziketa edo aztearen prozesu hori ere nola baite horri buelta bat ematen diozu agian. Eta gero, ba, bueno, seme alabak eukitzea edo aldin bada bizitzan ardezakezun ardurari gaundienetako bat, segurun esan diena, ba, bueno, ardura hori hartzen badezu pixkat serioan, segurun ez zaude denbora guztian aztertzenea ondo egiten ari zaren, erabiltzen dituzun moduak lortzeko seme alabak egitea egin behar duena edo zuk nahi dezuna edo zuk ez du dezuna behar duena bera izateko pertsona orekatu bat eta osoa ondo hazia eta bueno, ba, balore ona dituena ba, prozesu horretan akatsak egiten ditu etengabe eta saiatzen gara horietatik ikasten pentsatzen dut.